Ez da aldaketa arin eta radikal bat emakumie lanpostu guztizatan topetie, baina bai nik daroten lan esperientzi laburrien bai topetezela aukera parekoak. Bai gehiago konturatu izenaz, esperientzi gehiago daroan jentiagaz berbaitzerakoan tendentzi bat dauela, geroz eta emakume gehiago ikusten guzela, baina ondino ez da oso parekoa nibela. Ez dut ikusten nire burue teknikoa estan lanpostu batetik kanpo bai nire izakeria gaitxik edo nire guztu gaitxik. Egiz da esan bai, ni nauela hemen nire guztuak libreki aukeratu duteko kapazitatea eukitelako da nire ingurukoak hori ahalmena emoztielako. Orduen tranquil, libre da alboan nordekoten ikusi barik edo ikusterakoan bilur barik, zei batzarretan tope nor tope edo horreri erreparatu barik eta prest. Edo zertarako, da prest bebai, datozenari ongitorri zemoteko da bide lagun ukitzeko.